Kaixo, oraingo hontan gaitasun digitalan be bat ibilbide hontako bosgarrengo bidalketan inguruan hitzengoet, bai? Bertan, ikaslian gaitasun digitalak sustatzeko, beraiekin elkarlanean jarduteko, bost esparru desberdin lantzeko, bost jarduera eskatzea, ezta? Bai, bilaketak, jokabide arauak, eduki digitalak, erabilpena eta arazoen ebazpena lantzeko. Eta orduan, bueno, diseinatu dugu bakoitza lantzeko jarduera bat, azkar batean azalduko etela, lehenbiziko hontan, bilaketa eraginkorrak egiteko guzti hau komunikazio industrialan moduluan irudikatu deu, eta komunikazio industrialan sarreran eremu busak eta protokoluak lantzeko inguru hortan informazioak bilatzeko sortu den jarduerak izango lehenbizi esplikatzea eskar batean nola itean bilaketa kombinatuak, eragile bulearrak, iragazki desberdinak, gero talde lanian bilaketa itea gai batetaz, ja bakoitzai gai bat banatu ondoren, dokumentu batian bildu, esatu benoi, gero konprobatu erko lueke ze fidagartasun dakantza bakoitzak, eta azkenian bilaketa hortako aurkezpen txikitxo batin. Gero, jokabide arauak lantzeko, hau asera batian ingo gineke, komunikazio digital arduratzua. Asera batian sarrera dinamiko bat irakasleak emango luke azalpen bat, zein dian ohitura onak eta zein txarrak esan ez. Gero, talde lanien bakoitzak, erabakiko luke talde bakoitzak bost jokabide arau, ere irutza eskilo eginak, eta horrekin infografia eskar batin, eta azalduko luke. Gero, gelakideak feedback bat emango lituekela, erantzun bat, eta azkena helburu litake gela osoko jokabide arau bat eukitzia, bai? Gero, eduki digitalak nola sortu, bilaketakin ondoren, horrekin aurkezpen bat ingo luke, baina baliabide digital desberdina lantzeko, azkenian esate deuna aurkezpena ingo luekera erabaki ondoren bakoitzak zein goun, aurkezpen bat slides, Genially, Canva olakon batean, gero infografia eta bideo bate bai. Oso harinak noski. Eta gero aurkeztu ingo lueke. Gelakide guztian aurrian. Danetan da gau jarreta gero baliabideak, zein proposatu ditugun, da hola. Gero, erabilera arduratzuan inguruan, hemen azaltze zaile, interneten ze datu guztien jutegean guriak, eta horiek ze arrisku kartze duen, bai? Hemen beti dago, ze gaitasun lantzean, ze urratzetan, bai? Aldala prozesuan aserako pausotan, bai? Eta azalpenak ze pauso jarraituko ginuken, aurrena bideo bat ikusiko litzake interneten dagoen arriskuen inguruan, pixka kontzientziatzeko, eta gero, galetegi batekin, bakoitzak ikustia, ze arrisku hartzaitu, ze ohitura esain honak dazkan. Gero, talde eztabaida gidatua, Padlet, eolako arbel moko bat ibilita. Eta, infografia bat sortu, eztabaidatu ondoren, bertan laburbilduz ohitura onak zein dian. Zein dian 3 lau arrisku ohikoenak eta gomendioak arriskoien aurrian. Eta azkenik, arazoen ebazpena, batetikan, azalduko liake 3 edo 4 egoera, arazo ohiko, irakasleak, eta behaiek nola konpondu, eta gero talde bakoitzak emerko luke, oiei bizpairu arazo gehitu behaiei okurtza joenak, azaldu nola konpontzeian, gida txiki bat sortuz, eta bestiakin partekatu. Eta hauetxek izango liake, 5 jarduerak diseinatu